galdetu ere egin behar izan genuen, nola idatziko genuen koronavirusa akordatzen naiz ez genekien, denentzat zan arrotza, eta nik uste dut denok ari gerala egiten ez, orain dela urtebeteko oroitzapenen zera bat. Eta, bueno, zientzia gai bat izaten jarraitzen du beste zerren gainetik, virus bati buruz ari geralako, virus batek eragindako gaixotasun bati buruz. Orduan, urte mugaren buelta honetan, hiru emakume elkartu ditugu, hiru emakume zientzialari elkartu ditugu, gogoeta egiteko eta batez ere hainbat galdera, ez? Gizartean eta airean dauzkagun hainbat galdera erantzuteko. Galderak dira zientziaren muina, galderek egiten dute aurrera egitea, eta horiek erantzuteko Miren Basaras Ibarzabal, Izortze Santin Gomez eta Ana Galarraga ditugu EHUko irakasleak lehendabiziko biak, eta Eluiarko zientzia divulgatzailea Ana Galarraga. Eskerrik asko hiruroi etortzeagatik, eta parte hartzaile guztiei ere bai izena emateagatik, eta ea lortzen dugun, galderen bitartez, ezagutzan aurrera egitea, eta denok ere gaixotasun honek ekarri duen errealitate berri honetara hobeto egokitzen asmatzea. Galderak aipatu ditut, geuk egindakoak, ez da, neu joango naiz galdera batzuk egiten, hirurei, ez da, solasaldian aurrera egin ahal izateko, eta gero bukaeran parte hartzaileek ere izango duzue aukera galderak egiteko, ez da hor, lankideek esplikatu diate, preguntas y respuestas izeneko atal bat agertzen dela, eta azken galderaren atarian edo abisatuko dizuegu, has zaitezketela galderak egiten, eta gero beste lankide batek helaraziko dizkie galdera horiek hiru solaskidei ere, beste gai batzui ere, erreparatu etzaien beste gai batzui ere erreparatzeko era izan dezagun, ez da? Eta hasiko naiz, oso oinarrizko galdera batekin, ez da? Eta hasiko naiz Miren Basarasi galdera eginez, gogoan daukadalako koronavirusaren zurrumurrua Txinatik zetozenean, eta gure ez jakintasunean, ez jakintasun handi hartan, ez, aste pare bateko zurrunbilua izango zela pentsatzen genuenean, ez da, eta gure xalotasun hartan, Miren izan zen elkarrezketatu genuen lehenbiziko zientzialaria propio gaiari buruz, eta Miren, galdetu nahiko nizuke, virusa izendatu berritan, ez da, SARS-CoV-2, ez da, bainik ere, akordatzen ez nola bilia lehendabiziko zalantzetan, ez da, zein zan izen ura eta zertzan, izendatu berria zan hortan, zuek zientziaren ikuspegitik, zuen talaia horretatik, zein lehendabiziko zantzu eta uste zenituzten virusaren inguruan, eta hilabeteotan batez ere, zer ikasi dan eta zer karritu zaituzten? Eskerrik asko gonbidapenagaitik, lehenengo eta behin hori eskerrak eman nahi ditut, eta mintegi hau prestatu dozuelako, nik uste dut oso interesgarria delako, zientzia, azken finean, guztion esku jartzea, ez da, eta gainera ditudan solaskideak izan da, plazer bat. Komentatu dozuna, egia da, duela urtebete, hasi zala guzti hau, eta orduan, garai hartan, Txinatik ikusten genituen irudiak, eta virus bat zala, koronavirus bat zala, eta entzuten genituenean. Eta zieran, virus honi beste izen bat eman zioten, gero aldatu egin zan izena, eta ikusten genuen irudiak ikusita, hasieran esaten genuen, behar bada, eta geneukan informazioa ere entzunda, handik zetorren informazioa entzunda, zirudien ezala hain larria, ez da hasiera batean. Baina, egia da, oso aste gutxitan ikusi egin zen gauza aldaketa nabarmen bat. Eta aldaketa zen, han gero eta jende gehiago ikusten zala kutsatzen ari zala, eta beste alde batetik berehala hasi zirela, nolabait esateko ospital handibi eraikitzen. Eta orduan horrek pizka bat kezka ematen zuen, ez da, esanez, zer gertatzen da hemen, esaten dute ez dela hain larria, baina aldi berean bi ospital berehala eraikitzen dute, ez da. Eta orduan, hor baita ere, hasi zan pizka bat kezka sortzen, ez da. Egia esan, leku batzuetatik entzuten zan mezua zela, gripearen antzeko zerbait izan zitekela, hain larria ezena, eta ez da. Nik hor, hasiera batean harritu egin nuna izan zen, mezu kontrajarriak. Ez da, hasiera batean oso larria ezela aipatzen zala, baina beste alde batetik ikusten ziren irudi horiek ospitalak eraikitzen eta ez da.
Eta gero, beste gauza bat benetan harritu egin ninduna izan zen, bagenekiela hasieratik horrelako zerbait etorri zitekela, hau da, pandemia bat etorri alzela, ezta? Hori argi eta garbi esaten zen, agintariei erakunde ezberdinetatik aipatzen zen pandemia baten arriskua egon zitekela, ezta? Ez genekien zein izan zitekeen virusa, virus bat zela edo izango zala argi eta garbi, baina ez genekien zein izan zitekeen. Segurazki gripearen virus bat izan zitekela uste zen, ezta? Baina ikusita aldez aurretik beste koronavirus batzuk baita ere momentu batean egon zitezkela, agian hau izan zitekeen nolabait esateko pandemia horren eragilea. Eta, esan bezala, ikusita pandemia bat egon zitekeela, eta agintariek hori bazekiten erakunde ezberdinetatik, badirudi herri gehienak, esango genuke, prest ez zeudela pandemia horri aurre egiteko. Hau da, protokoloak ezarrita zeuden, protokoloietan jakinda zegoen zer egin behar zen, nola jokatu egin behar zen, zelan babes neurriak egin behar ziren edo erabili behar ziren, zelan maskarak erabili behar ziren, zelan agintari guztiek edo herri guztiek aldez aurretik probizio bat eduki behar zituzten epiena edo maskarena edo jantziena eta bar, eta ala eta guztiz herriek edo herrialdeak badirudi ez ikusi egin zen hasiera batean probiziorik ez zutela, ezta? Eta orduan nik uste dut hori akats bat izan zela, eta hori benetan harritu egin ninduen. Eta behin birusa aztertzeko denbora izan duzue, harritu zaituzte zerbaitek virus honen ezaugarrietan? Bueno, egia da virus hau arnaz bidetik transmititzen den virus bat dela, ezta? Eta alde horretatik, beste virus askoren antzekoen portaera daukala, hau da, ez da bereziagoa. Gainera, ez da oso aldakorra, konparatzen baldin badugu beste virus batzuekin, ezta? Eta hemen, bai egia da ikasten joan garela urte guzti honen zehar, hainbat gauza ezberdin, ezta? Badibidez, agian gero irtengo dira, edo beste, solaskadiak komentatuko dute, asintomatikoen portaera hori, eta baina hori jadanik baita ere beste virus, arnaz virus batzuetan ezaguna da, ezta? Ez da gauza raro bat, gertatzen dena, ailegatzen zen informazioa, nolabait esateko, esan horren evidentziarik ez zegoen, edo uste zan ez zegoela, eta nik uste dut hori guztia bai aldatzen joan dela asteak eta hilabeteak aurrera joan diren heinean. Ederki, ez dakit zerbait erantzi nahiko zenuketen, Ana edo Izortze gai honen gainean, edo hurrengo gaira joango gara orduan. Hurrengo gaira Izortzeri zuzendu nahi nioke, ondo esan duen bezala jakina zen, ez da, pandemia baten kezka bazegoen, ez da, gaixotasun berri bat, harrapatuko gentuena, ez da, immunizatu gabe eta babesi gabe, ez da, horren kezka bazegoen, eta egon ziren olako, zera batzuk, ez da, aurrekari batzuk esan dezakegu, ez da, SARS eta MERSek eragin zituzten, olako epidemia batzuk eragin zituzten, eta abisu batzuk bat zeudela esan dezakegu, ezta? Zerk eragin du haiek nolabait ere mugatuagoak izatea, eta honek sortu duen horrenbesteko zabalpena izatea, eta halako mundu aldaketa bat ekartzen, neurri handi batean? Lehendabizi nahiko nuke bat egin Mirenek emandako esker honekin, gonbidapenagatik, ni ere oso pozik nago Ana eta Mirenekin egoteataz. Eta ja zure galderari helduta, buruan eduki behar dugu SARS eta MERS azken finean ere arnaz bideko virusak zirela, arnaz aparatuko virusak zirela, baina ez zirela pandemia bat izatera iritsi. Eta horren oinarrian dagona da, zuzen ere, badirudiela SARS-CoV-2 askoz ere transmisio gehiagorako joera daukala, askoz errezago transmititzen dela.
Pixka bat historia egiten baldin badugu, SARS-CoV bat, SARS gaixotasunera egiten zuen birusa, ia urte beten desagertzera jo zuen, ez? 2002 urtean udazkenean atera, eta hurrengo urteko udarako ja etzegon. Eta MERS 2012an agertu zen, gaur egun ere kasu batzuk ematen dira, batez ere Saudi Arabian, ekialde hurbilean ematen da, batez ere Dromera erioetatik gizakietara pasatzen dalako, gizakien arteko transmisioa ez da inoikoa, baina SARS-CoV-2arekin, COVID-19 eragiten duen virusarekin ikusi dugu transmisioa askoz errezagoa ematen dela, ez? Bueno, eta horren azpian dauden arrazoiak ezberdinak izan daitezke. Alde batetik, SARS-CoV-2aren kasuan, presintomatikoek, hau da, sintomak ondino garatu ez dituzten pertsonak kutsakorrak dira. Bai? Sintoma garatu baino 2 egun aurrerago, inkluso post egun aurrerago, ja gaitza transmititu dezakegu. Orduan, ez dakigu gaitza daukagula, ez dakigu infektatuta gaudela, bizitza normala egiten dugu eta transmitatzen ari gara, ez? Eta SARS eta MERS eragiten zuten virusekin ez esan hori gertatzen. Kasu horretan, kutsatzen zinean eta sintoma garatzen dituztenean, gaitasuna zeneukan virusa transmititzeko, beste pertsona batzuk kutsatzeko, ez? Orduan nolabait pertsona horien identifikazioa eta isolamendua errezagoa zen, ez? Ja, sintoma dituzu, isolatzen zaitugu eta horrela ez duzu transmititzen. Hori alde batetik. Zergatik gertatzen da, badirudielako ere, virusak nun erreplikatzen diren ezberdina dela. SARS-CoV-2aren kasuan badirudi arnasbide altuetan erreplikatzeko gaitasun handia dakala, beraz bertan daukagun karga birikoa nahiko altua da, eta azken finean arnasbide altuetan baldin badaukagu karga biriko altua, transmititzeko gaitasun gehiago daukagu. Beste virusen kasuan badirudi erreplikatzeko gaitasun gehiago daukatela arnasbide basuetan. Eta hor egon daiteke nolabait ezberdintasuna. Eta gero, bai ikusi dela, SARS-CoV baten kasuan, SARS eragiten duen virusaren kasuan, eta SARS-CoV-2 horren artean, antzekotasuna handia dagoela, ez? Bai bere genoman, baita ere bere egituran oso antzekoa diela, baina SARS-CoV-2aren kasuan, badirudi, gainazalean proteina, hor dagon spike proteina pixkat ezberdinagoa dela, eta ematen diola abantaila bat, eta da, ACB hartzaileari, gure zeluetan sartzen deneko hartzaile horrekiko nolabaiteko afinitate altuagoa daukala, ez? Eta horrek ere, baimendu dezakela transmisioa altuagoa izatea, ez? Bai, kuriosoa da, eta SARS-CoV baten kasuan, denbora horretan, zeinetan epidemia hori emantan, ez zirela sintomatikoen kasurik registratu, ez? Eta lehen esan duan bezala hori oso garrantzitsua da. Hemen gero hitz egingo dugu horren inguruan, baina badirudiela presintomatikoek eta sintomatikoek eduki duten eragina pandemiaren zabalkuntzan oso garrantzitsua izan dela beste virus horiekin konparatuta. Ederki. Ez dakit zerbait erantzi nahi duzuen, eta bestela ja 3. galdera. Bai, nik hor oso ondo azaldu du Izortzek guztia, bai esango nuke, edo gehituko nuke, esate baterako MERS koronavirusak gizakiz gizaki transmititzeko ahalmena ez dela oso handia, eta eskerrak. Zeren eta kasu horretan MERS koronavirusak duen hilkortasun tasa oso altua da. Hau da, SARS-CoV-2 duen hilkortasun tasa zorionez ez da oso altua. Zorionez, zeren eta, da, 2,5-2,5 edo horrela, eta inkluso segurazki jeitzi egingo du, ezta? Baina, MERS koronavirusak duen hilkortasun tasa 1,10%koa da, hau da, itzela da. Orduan, eskerrak eman behar diogu SARS-CoV-2 honi hilkortasun tasa hori altua ez izatea, ezta? Eta eskerrak eman behar diogu baita ere MERS koronavirus horri gizakiz gizaki transmititzeko ahalmen handia ez izatea. Arazoa bi aldagaia juntatzen direnean izango dugu seguraski, ezta? Hoixe. Oraingo arazoari zerarik kendu gabe, ezta? Baina, benetako arazo larri bat atzemateko eramaten du. Bai, ebolaren adibidea da hortan. Desberdin transmititzen da, beste familia bateko, beste virus bada, baina hor bai elkartzen dira. Errez transmititzen da, oso kutsakorra da, eta gaina elkortasun tasa oso handia dauka.
Ederki, Ana, hirugarren galderari edo ekingo diogu, da, birus honen buruzko zertzelada batzuk oso zehatz eman dituzue, dituen ezaugarrien inguruan, zer falta da jakiteko? Zein dira orain galderarik behinenak edo garrantzitsuenak birus honen inguruan, oraindik ere haren ezaugarriak ezagutzeko? Nik uste dut birusaren gainean baino gehiago dela, gure gorputzak nola erantzuten dion birusari. Immunitate sistemaren ezaugarriak eta pertsona bakoitzak nola erantzuten duen, ikusten da aldakortasun handia dagoela, bai arrazoi genetikoengatik, adinagatik, generoengatik, faktore horiek ondo identifikatu nahi dira, lotzeko immunitate sistemak izango duen erantzuna eta patologiarekin eta bilakaerarekin. Virusari ematen zaion erantzunaren arabera ez da bakarrik zenbateraino dan larria gaitza, baizik eta ze eratara eragiten duen. Izango dan gehiago arnas aparatuko gaixotasun bat, pneumonia oso larri bat adibidez, edo eragingo duen beste organo askotan ere akatsak izatea eta gehiegizko erantzun baten ondorioz, kolapso bat edo shock bat eragitea hain larri eragiten dieten nahi. Beste batzuia aldiz, ez diete ez arnas aparatuan eta ez gorputzean horren besteko ondoriorik eragiten momentu horretan, baina ikusten da hospitalizazioarik beharrik izan gabe ere, gero epe luzean irauten dutela sintomek eta bizimodu normala egitea eragozten dietela. Eta hori ere, noski, oso da larria. Epe luzera da eta ez dakigu benetan hori azkenean sendatzerik izango dituzten sintoma horiek askotarikoak dira. Eta hori da falta dana jakitea. Aurre ikustea, nolakoa izango den erantzuna, aurre hartzeko eta horren arabera bideratzeko tratamentuak eta laguntza emateko. Eta hor importantia izango litzateke eta ez dihoa adibidez txertoena bezain azkar. Miren, eta Izortze, ez dakit zerbait erantzi nahi duzuen, falta denari buruz edo galdera horien inguruan? Gehiore badaude, igual falta da jakitea adibidez, immunitate sistemarekin lotuta zenbat iraungo duen eta aldaera berriekiko ere zenbaterainoko babesa emango duen. Ikusten da kasu batzuetan berrinfekzioak badaudela, beste batzuetan egongo dira eta behar da ez ditugu detektatzen nahiko sendua dalako erantzuna eta orduan asintomatiko da behar bada eta naiz eta infektatu ez dio gaitzik sortzen, baina beste batzui bai. Eta hori ere ez dakigu zenbat iraungo duen. Eta ze bilakaera izango duen ere ez. Eta azkenik falta zaigu aurrengan daukan eragina ere ondo ezagutzea. Ez dakigu zenbateraino transmititzen duten ala ez, asintomatiko diren edo benetan oso gutxi, hartzaile gutxi dituzten, karga gutxi hartzen duten, eta orduan ez duten transmititzen ere, baina kasu larri batzuetan, zorionez gutxi dira, baita ere eman dituzte, emandu arazo handiak, orduan aurrak ere jarraitzen dute izaten galdera ikurra handi bat. Ederki, Miren eta Izortze? Nik uste dut Anak ondo azaldu duenez, galdera ikur garrantzitsu bada erantzun inmunea, ez da? Egia da, beti bezala, ez da, gaixotasun infekzioso gehienetan erantzun inmunea bada galdera ikur printzipal bat, ez da? Eta, bere portaera eta klinikan zer eragina duen eta hori guztiz garrantzitsua da. Eta horrekin lotuta nik beste galdera bat benetan beti galdetzen naizena da bizikideak diren pertsonak, ez da? Etxe berean bizi direnak, zergaitik bat kutsatzen den eta besteak ez diren kutsatzen. Hau da, ze arrazoien gaitik denak batera bizi baldin badira, ez da? Batek positiboa da, eta bestea ez dan positiboa. Neurriak ez baldin badituzte hartu etxe barruan esan nahi dut, ez da? Hori benetan niri, bada galdera bat, ez da? Hor badagoela beste faktore batzuk, ez daki izkigunak oso ondo zergatik,
ezta? Komunean bizi diren pertsona horiek ez ja klinikaren aldetik, ezta? Ze posible da, batek garatzea klinika bat eta beste batek beste bat, eta hori bada galdera ikurra ondo aipatu duen bezala. Anak, ezta? Baizik eta baita ere zergaitik batzuk kutsatzen diren eta beste batzuk ez. Hori niri zerbait kurioso iruditzen zait. Eta horrekin lotuta, zergatik batzuk hainbeste transmititzen duten, eta beste batzuk hain gutxi, ez? Nola segon superkutsatzailearen figura hori, ez? Niri oso interesgarria iruditzen zaidala. Hori, dago baitare lotuta inguruneko faktoreekin. Izaten dute gehiago dela, fenomenoa bera dela superkutsatzailea pertsona baino. Gertaera edo ekintza bera, ez da? Baina egia da, beste gaitzekin ez deula horrela hain nabarmen behintzat, fenomeno hori ikusi, eta honetan da harrigarria. Zenbat agerraldi horrelakoak izan diren, era horretakoak. Bai. Ederki, transmisioari buruz ari gera, zergatik transmititzen den batzutan gehiago edo goera batzutan gehiago, ezta? Eta horrekin lotuta, Mirenentzat badaukat galdera bat, zeren eta oraintxe asko atzera egiten ari gara lehen hasieran esan dudan bezala, ez? Orain dela urtebeteko oroitzapenetara eta orduan entzun genituen kontuetara, ezta? Eta orduan eman ziren irizpide batzuk, transmisio bidei buruz eta ohartarazpen batzuk, ezta? Eskuak sarri garbitu behar genitula, distantzia berehala seginen elkarreko, distantziari erreparatzen, eta ikasi genituen gauza batzuk, baina ez dakit transmisio bideiei buruz hasiera batean esan zirenetan, ezagutza hori zer nola aldatu den, eta zenbateraino eguneratu beharko genituzkeen hasiera batean zabaldu ziren horiek, eta zenbateraino dauden eguneratuta gaur egun osasun sistemen partetik ematen diren irizpideetan. Miren entzada printzipioz, ero osatzeko aukera izango duzu. Bai, egia da, garai hartan genekiena eta dakiguna da arnaz bidetik transmititzen den birus bat dela, ezta? Eta, arnaz bidetik transmitituta horri lotutako neurri edo babes neurriak hartu behar ziren, ezta? Eta hartu behar dira, ezta? Eta, horrekin lotuta eskuen higienea funtsezkoa da, ezta? Badakigulako, edozein gauza aurkitzen baldin badugu eta ora eramaten baldin badugu edo sudurrera edo begietara kutsatu algarela, ezta? Hori, gertatzen da beste birus askotan ere. Garai hartan, printzipalki esaten zana zen, aire tanta hoietan, esango genuke, aire tanta handietan edo transmititzen zala virusa. Eta zergatik hori, virusak duen egitura gaitik eta beste koronavirusen gaitik. Eta beste koronavirus asko, izatez batzuk gurekin bizi dira, eta udazkenean eta neguan hotzeriaren eragileak dira. Eta horiek, badakigu, printzipalki, arnaztanta handi hoietan transmititzen direla. Orduan, uste zan, hau baita ere horrela transmititzen zala, eta horregaitik 2 metroko edo metro terdiko distantzia hori. Ez da zergaitik, pisuen gaitik jauzi egiten zirelako, edo jauzi egiten direlako tantatxo horiek. Eta hori dela eta ere, garrantzi handi hartu zuen gainazalak garbitze hori, gainazaleen bidez transmititu alzalako, gainazaletan mantendu alzalako virusa, eta garrantzi hori, desinfekzio hori, eta ikusten, hasi ginen ikusten, jadanik baita ere Txinan ikusten genuelako, zelan kaleak desinfektatu egiten zituzten, leku guztiak desinfektatzen, han botatzen denbora guztian desinfektatzaileak, ezta? Hori ikusi egin da, gainazaleko bide hori garrantzia galtzen joan da, ez da nabarmen. Eta orain esaten da, gainazal horietatik ez dela inbeste transmisiorik gertatzen, eta gehiago transmisioa dela aire tanta horiei esker. Bai handi horiek aipatu ditudanak, eta baita ere askoz ere gehiago txikiak direnak, aerosolak. Eta horiek hartu dute garrantzi itzela, aerosolen gai hori, aerosolak azken finean dira tanta txikiak, airean gelditzen direnak, eta orduan denbora askotan mugitu daitezkela aireari esker, eta orduan horregaitik ere, distantzia horiek, 2 metroko distantzia horiek handitu egin dira, azken finean aerosolak garraiatu daitezkelako aireari esker askoz ere tarte handiagoetan,
Eta hori dela eta baita ere esango genuke, babes neurri horietan ezarri egin zen hasiera batean eta jarraitzen du maskararen erabilera, logikoa den bezala, ezta? Eta maskararen erabileraren garrantzia, zeren eta maskara guztiek ez dituzte kontrolatzen aerosol horiek. Hau da, aire tantan di horiek agian bai kontrolatzen dituzte maskara desberdinak, baina tanta txiki horiek aerosolak edozein maskarak ez du kontrolatzen, ez du babesten, ezta? Eta horregaitik garrantzi hori, ezta? Maskararen erabilera egokiaren garrantzi hori, ezta? Eta nik uste dut hori bai falta dela erakundetatik horren mezuak ematea eta benetan argita garbi azaltzea ze maskarak erabili behar diren, zeintzuk ez diren eraginkorrak, zergaitik ez diren eraginkorrak, noiz erabili daitezken gauza bat, argi dago ni mendira baldin banoaz, eta bakarrik baldin banago, inkluso maskararik gabe egon ninteke, ezta? Edo erabiltzen baldin badut maskara bat izan daiteke babespen gutxi ematen duena. Baina beste leku batzuetan, leku itxietan, eta bagian beste maskara batzuk erabili behar ditut. Eta horrekin lotua ere, baita ere ikasi egin dena, aerosolak direla eta ze garrantzitsuak den aireztapen onak egotea leku itxietan. Funtsezkoa dela aireztapen egokia egotea. Bestela, aerosol horiek egongo direlako denbora guztian, airean eta kutsatu egingo direlako pertsonak. Eta horregaitik, lehen aipatu izan duenez, izortzek eta baita ereanak, superkutsatzaile horien garrantzia, esango genuke, eta baita ere, leku itzietan, leku horiek direla proposak kutsatzeko. Hori behar bada ikusi egin dugu duela astebete, edo bi aste, Bilboko Santutzuko eraikin batean, badirudi, hor egon direla, eta gian igongailua izan dela horren kasua, hor egon da, aztertu gabe dago, eta pena da aztertu gabe egotea, ze beste herrialde batzuetan guzti hori aztertzen da, eta argitaratu egiten da, evidentzia zientifiko moduan jartzen da, eta hemen, badirudi, ez dela aztertzen, suposizioak daude, baina ez da benetan aztertzen gauzak, eta hori nik uste dut pena dela ere. Izortze eta Ana, pentsatzen duzue baita ere hor mezu batzuk oraindik ere indartu egin behar dirala? Erabat ados Mirenek bota duenarekin, ez? Nik uste dut oraindik ere aerosolen bitarteko transmisioa zer den jendeak ez duela guztiz ulertu, ez? Ze, igual pentsatzen dugu beste pertsona batekin egon behar zarela kutsatzeko aerosolen bitartez, baina ez da horrela, Mirenek aipatu du Santutzuko eraikinarena, ez? Dugu jende askok egiten duene izten da igogailura eta musukoak entzten du, ez? Bera horretik beste norbait egon bada bertan, musukori gabe eta esturka egin badu adibidez, hor esekita airean denbora luze batez mantendu daitezke aerosol horiek eta kutsatuta baldin bazaude hurrengo pertsona kutsatu dezakezu, ez? Eta nik uste dut hori oraindik ere ez daukagula barneratuta. Uste dugu beste pertsona batekin egon behar garela, baina gerta daiteke leku itxi batean, non kutsatu bat egon den, bertan esekita airean aerosol horiek egotea birusaren karga dauzkatenak, ez? Eta nik uste dut hori oraindik ere pedagogia egin behar dela jendeari hori ulertarazteko nolabait. Ana, zerbait erantzi nahi duzu? Bai, egia da maskara jarraitzen dutela, zalantza eta galdera pila bat eragiten, jendeari eta ulergarriare bada hasiera batean, bai ontzalako nahazte ikaragarria berrotezian, ezatezian, gero merkatuan ikusten dugu guztitakoa daudela, ikusten dugu baita ere behartuta gaudela jantzera zentzurik ez daukan lekutan, bakarka balima gaude aire librean, toki bat. Ez dana behar, baina bai jarraitu behar da orduan, mezua ematen, ze garrantzitsua da, leku itxietan jantzea ondo, maskara ona, eta horrekin lotuta, nire iritziz behintzat, derrigorrezkoa denez, importante izango litzateke, batez ere leku publikoa baldin badia eta ambulatoria askotan eta egiten duten bezala, eskura eman behar dira, jarriarazi egin behar dira, eta orduan ematen dizuten hori. Gerta liteke kirurgikoa eukitzia jantzita, baina berda bezperan ibili zen, no? Eta derrigorrezkoa denez, eta danon osasunerako denez, garraio publikoan, bermaferik ez dagoenean, aireztatuta daola, eta jendearekin egon beharra bali badaukazu ez badago beste aukerarik, maskara nik uste eman egin beharko liguketela edo eskura jarri edo ezinbestekoa da daukagun
bakarrenetakoa. Kasu horietan, zin baldin badugu distantzia eta zin baldin badugu aireztapena, zer gelditzen da gure esku, hori bakarri daukagu. Eta beste gauza bat jendeak ez dakina, eta gerora ikusi dalako da, hasieran esan ziguten maskarek gehienak, kirurgikoak eta higienikoek, babesten dituztela besteak. Gu infektatuta baldin bagaude, besteak babesten dituzte. Oain ikusi da ez, norbera ere, neurria handi batean, baina handi batean ere, babesten dutela. Ez kanporantz bezain beste, baina barrurantz ere babesten dutela. Eta hori izan laike motibagarria, iruditzen zait, eta jakinarazteko modukoa. Maskaren gaia aipatu duzu eta horri igual zehaztapen bat orain esan duzu, nahasmen handia egon zen hasieran beharrezkoa zela eta ez zela. Baina nahasmena, igual hartutze behar da, ez zela izan zientzia irizpideen araberakoa, baizik eta beste irizpide batzuk egon zirela nahasmen horretan, ez da? Bai, batez ere ez edolako eskura. Eta orduan gardentasun falta ikaragarriarekin, ez zirela beharrezkoak, behar zituztela osasun langileak, noski. Haientzat bakarri baldin bazeuden jakina, haiek jantzi behar zituzten, baina adibidez oihalezkoak denok egin genetzaken eta ez zuten hori bultzatu. Ez, eta ere gehiago, ez zuten bultzatu oihalezko horiek egitea eta nola egitea. Zer nik uste dut, ondo azaltzen baldin badute zelan egin behar diren, jendeak egingo zuen, ezta? Orduan, nik uste dut hor benetan divulgazio falta itzela egon da pandemia honetan agintarien bide horretatik, ezta? Uste dut, benetan, bai maskaren asuntoan, bai aerosolen asuntoan, izortze komentatu duen bezala, jendeak oraingoz ez dakila, zergatik den garrantzitsua aireztapena, zergatik den garrantzitsua baita ere kirola egiten dugunean esate baterako, bat bestearen atzean ez joatea, zenik kanporatu alditut aerosol horiek eta atzean datorrenari bidali, eta distantziaren garrantzia, zergatik distantzia bat behar da kirol bat egiten denean, eta beste bat behar da beste leku batean, eta bar, ez da. Hainbat gauza daude hor, nik uste dut, hobeto azaldu behar zirela hasieratik, ez da, eta ala eta guztiz orain baita ere ez direla ondo azaltzen, ez da. Zeren eta orain, behar bada aterako da aurrerago, baina inkluso orain dudazko daude eta ez dira ondo azaltzen txertoen arazoak, ez da? Eta ez dira azaltzen eta hor ditugu, ez da? Zergaitik batzuei eman, zergaitik beste batzuei ez, hemen nahasketa itzela dago, hau bestea, orduan guzti hori azaldu behar da oso ondo. Azaldu behar da beste kontu bat, eta nik uste eta askorako eman duena, eta nahaste askotarako ere eman duena asintomatikoen gaia da. Lehen aipatu duzu ez, gaixotasun honen ezaugarri bat bada, zenbaitetan asintomatikoak birusa izan dezakegula, baina sintomari gabe pasatu dezakegula gaixotasuna. COVID-aren ezaugarrietako bada, eta pixka galdera izango litzateke zer lehen esan duzu ez da berria ere, hori beste gaixotasun batzutan, beste virus batzuk ere ezaugarri izaten dute, baina bai gero pertsonak reiek transmisiorako orduan duten arriskuaren inguruan asko hitz egin da, ez dakit zein dan azken ordua horretan, zer dakigun horren inguruan, izortzeri zuzendutako galdera izango litzateke lehen hasiera batean, baina gero zer erantzi nahi baduzu, egia da, horren inguruan asko idatzi dela, artikulo zientifiko pila bat egon diela, ez? Eta oraindik ere, emaitza kontrajarria diela, lehenetik ikusten dugu, ez? Zuk esaten duzun bezala, ez da COVID-19-aren zerbait bereizgarria. Badaude beste virus eta beste patogeno batzuk, eramaile asintomatikoak eragiten dituztena, ez? Nik bai, hemen gustatuko litzaidakan nabardura bat egitea eta dauzkagu bi gauza. Alde batetik daukagu presintomatikoak eta bestaldetik daukagu asintomatikoak. Presintomatikoak izango lirateke pertsonak infektatuta daudenak eta infekzioa detektatzen zaienean oraindik sintomak garatuz dituztenak. Eta gero, epe batera, epe labur eta ertainera sintoma garatzen dituztenak, ez? Hoi argita garbi ikusi da presintomatiko hoiek gaixotasuna transmititzeko gaitasuna daukatela sintoma garatu baino lehen, ez? Lehen aipatu dudan bezala. Gero ditugu asintomatikoak. Hoiek kasu horretan infektatzen dira eta kasu honetan ez dute inolako sekulan ere sintomari garatzen. Bai? Orduan, proba egingo ez baliete, ez lukete jakingo kutsatuta dauden.
Horien inguruan oso eztabaida handia dago, ez? Badau ikerketa batzuk esate dutela, pertsona horiek daukaten karga birikoa sintomatikoena baino txikiagoa dela eta ondorioz ez dutela transmititzeko gaitasunik. Gero beste ikerketa batzuen berriz, ikusi da asintomatikoek eta sintomatikoek dituzten karga birikoak oso antzekoa diela eta printzipioz berdin transmititu dezaketela, ez? Orain gutxi CDC-ak, Estatu Batuetako gaitzetarako kontrolerako agentzia, publikatu artikulu bat, non egin duten meta-analisi bat, hartu dituzte Txinan egindako zenbait ikerketa eta datu guzti horiek analizatu dituzte. Eta horri ikusi dutena izan da, hartuta infekzioaldia 10 egunetakoa, aztertutako infekzioen 60% gutxi gora bera asintomatikoetatik zetoztela. Eta gero hor, 60% hori bitan banatzen zuten. Presintomatikoak ziren 135 eta asintomatikoak 124 inguru. Orduan, ikerketa horretan bai ondorioztatzen dute, pandemiaren bilakaeran eragin handia izan dutela bai presintomatikoek baita asintomatikoek ere. Anak aipatu du leno umeen kontua, ez? Gaitz honetan, hain zuzen ere, umeak dira asintomatikoki pasatzen duten, batez ere ume gehienak, ez dituzte sintoma larririk izaten, eta esango genuk ere, ez dutela ia ikusi daitezken sintomarik izaten, ez? Hola pasatute, konturatu gabe. Eta bazeuden ikerketak esaten zutenak, berez, beraietan karga birikoa ez zela oso altua eta orduan ez zutela asko transmititzen, baina egia da beste ikerketa batzuk esan dutela transmititzeko gaitasun handia dakatela eta oso vektore potenteak izan daitezkela, ez? Agian beraien artea transmisioa ez dela oso handia, baina umeengandik nagusietarako transmisioa asko potentziatu dezaketela, ez? Orduan, bueno, hor gaude, badirudi asintomatikoen pisua pandemiaren bilakaeran handia izan dela, ikerketa gehienek horren aldeko apostua egite dute, horren aldeko evidentziak emate dituzte, baina oraindik ere profesionalen artean eta dituen artean eztabaida dago, ez? Zer ikertua badagoela oraindik ere hor pentsatzen dut, ezta? Ikerketa lerro oso potentea egongo dela hor. Oso potentea, gainera umeekin egin dituzte ikerketa pila bat, ez? Eta ikusi dute ere adinaren arabera ere transmititzeko gaitasuna aldatzen dela. 10 urtetik gora transmititzeko gaitasun handiagoa dakatela, eta 10 urtetik bera transmititzeko gaitasun gutxiago dakatela. Bueno, hor ikertzeko sekulako potentziala dago, ez? Gaixotasunari buruz ere asko hitz egin da, gaixotasunak izaten duen evoluzioari buruz, eta ez dakit, eta baita lagaditzaken ondorioei buruz, ezta? Lehen Anak aurreratu zerbait, epe luzera ere zenbaitetan ondorioak uzten ditu gaixotasun honek, behin gaixotasunaren fase akutua edo pasatu ondoren ere, ez dakit orain arte evidentziek, zientzia ikerketek zer dioten honen inguruan, zer dakigu? Bueno, gauza de xente jundia jakiten, adibidez badakite, leneo esan deten bezala, batzuengan bakarrik gelditzen da arnaz aparatuan, baina besteengan organo gehiago ikutzen duten horietan, eta batez ere zitokinen ekaitza edo, immunitate sistemaren gehiegizko erantzun hori izaten den horietan, baina idea fintzen zeintzu izan daitezken hori gertatzeko faktoreak eta ze pertsona diren hori izateko arrisko handiagoa daukatenak. Eta faktore genetikoak badaude, ikerketa batzuk aterazian hasieran baitaren lotzen zuten larritasuna odol zeakin, taldearekin. Horiek gero pixkat ezbaian gelditu dira eta nik behintzat ez dut ikusi benetan berretsi didanik hortikan baino gehiago jo izan da, adibidez, detektatu dute beste pertsona batzuk dauzkatela antigorputzak. Eta orduan, immunitate sistemaren defentsak boikoteatu bezala egiten dio bere buruak, eta horrek larriagotzen du ikaragarri gero izan dezaken gaitzak daukan bilakaera eta pronostikoa. Eta horretan, bai idea egiten aurrera ben handiak. Arnasa aparatukoan esanik ez, hor ja badakite, ze posturatan, nolako arnaz gaiu, bestetan antikolagoa, kolakolatzaileak ebai, eta bueno,
dauden tratamentuak, lehendikan erabiltzen zirenak, zeintzu izan daitezken egokiak, ari dira fintzen, hankasartze batzuk ere egon dira bidian, baina normala da, ze hasieran altzutena, eskura zeukatena egin zuten. Eta gero antibirikoekin ere aurrera pauso desientiak ematen ari dira, eta horre gertaliteke, igual eukitzia ez oso luzera, botikak, berariazkoak, gaitza mozteko. Eta, bueno, gelditzen den beste zati hori peluzeko edo COVID iraunkorrari erantzuna emateko horregia esan oso aurrerapen gutxi ikusi den momentuz. Multzo osoa sintoma zabal, patologia, ez sintoma eta kasu honetan jadia patologia zabaladia garuneko azalduretatik hasi eta ohikoena dira nekea, arna zahartzeko zailtasunak eta presioa bularrean, karranpak edo korputza darretan edo mina edo karranpak eta horrelakoak, usaimenaren eta hori izan da asko entzun zerbait, ez da? Gaztamena eta usaimena hori ematen du kasu gehienetan behintzat erreskuratzen dela, eta horiek izango liak sintoma, bai ikusten dena da, asko eta asko horrelako patologia daukatenek, benetan zailtasun handia dauzkatela bere bizimodu arruntera itzultzeko. Eren bat edo horrela izan da gai gainditzeko. Bi eren, oraindik ere, burruketan da. Gainera itxaron egin behar dugu, ez da? Esan nahi zut, benetan evoluzio hori zein den ikusteko, oraindik goiz da. Goiz da, baina asko irauten dula ikusten dugu, baina pasatiolako, 8 hilabete, kasu batzuetan, eta 8 hilabete igaro ondoren ere, bi erenetan iraun egiten dute. Eta gainera, batzuetan behintzat, izaten da, olatuka bezala baitare hau, etorri eta joan egiten dira. Bai, ez dira gainera oso ondo hartatuta sentitzen, orokorrian. Ez dakit datu bilketare zenbateraino dan zorrotza, askotan ez zutelako hospitalizazio hori behar izan, eta behintzat lehenengo olatuko horiek gerora eman dute horren berri. Orduan, gertaliteke egotea are eta jende gehiago. Eta gertaliteke jendea egotea lotura egitea zaile egiten zaiona begak orain ditun arazoen artean eta izan zuen COVID horren artean pentsatzen dut. Ez bakarri jendea, profesionalek ere bai, medikura zoazenean, patologia horietako bat esaten dezunean, medikoa berak ere, igual zeltasuna ditu. Lotzeko adibidez, memoria hutsuneak eta arreta falta, lotzea COVID-arekin. Hori da hain justu daukata ikesetako bat. Bai. Hor. Ederki. Miren eta Izortza, ez dakit zerbait eratxe nahi duzuen kontu honekin? Nik uste dut ondo azaldu duela Anak, gaixotasun horretan sintoma batzuk ohikoak dira, esango genuke, baina badaude beste batzuk, ez hain ohikoak direnak, eta baita ere COVID-aren iraunkor gaixotasun hori zerbait eskatzekoa dela, ez da. Karo, ohituratuta geunden koronavirusekin, normalean sintoma arinak ematen zituen koronavirusak, ez da, hotzeria. Eta orduan, honetan, hasiera batean ikusten genuen, ematen zituela sintoma askoz ere larriagoak, eta gero ikusi egin dena da iraunkortasun hori pertsona batzuetan, ez da. Eta hori bai da gauza, berezi bat esango genuke. Ez da gertatzen bakarrik virus honekin, beste virus batzuekin ere gerta daiteke eta gertatzen da, baina, ez dakigu oso ondo zergatik, eta gero nik uste dut hemen beste gauza bat galdetzeko eta baita ere ikertzeko dagoen beste gauza bat da, ea COVID iraunkor horiek dituztenak eta behar bada virus hau latente moduan edo sormen egoera moduan gordeta gelditzen den leku batzuetan ala ez. Hor badago baita ere beste esparru bat ikertzeko eta ikertzen ari direnak. Eta nik uste dut hori badala beste bide garrantzitsu bat patologian aztertzeko.
Bai, eta ez bakarri patologian, itxura danez, hori gertatutan kasu batzuetan, ikusi dutela, hilabeteak pasa eta jarraitzen dutela positibo ematen, beraz, infektatuta daude oraindik eta infekzioa aktibo daukate, hain justu mutazioak eta izateko, askoz aukera gehiago dauzka horietan birusak, eta orduan, badia zerbait, arreta handia jarri behar zaiona, hori izan laikelako jatorrietako bat, gero, mutazio kaltegarri eta kezkagarriak gertatzeko, mutazioak etengabe gertatzen dira eta gehienak ez dira igual aintzat hartzekoak. Baina justu pertsona horietan eta iraun egiten dunean infekzioak hain luze, orduan bai, da oso kezkatzekoa. Eta bai, hor galdera ikurra handia dago, bai. Ikerketarako beste lerro oso garrantzitsu bat pentsatzen dut, eta denboraren joana ezinbestekoa da baita ere ondorioetara iristeko. Bai, da zerbait aztertu beharko da, azken finean beraiek esate duten bet, ez dela COVID-19 gaixotasun kronikoa bilakatu daiteke, ez? Eta COVID-19ak eragiten dituen beste gaixotasun batzuk ere kronikoa dienak. Nik nire arlora eraman da, ikusi da, ez, COVID-19 pairatutako pertsonek ere diabetesa garatzen dutela, batzuk. Eta hori ja bizitza sorako gaixotasun kronikoa, ez? Orduan nik uste osasungintza nolabait prestatu behar dela kronizazio horreri aurre egiteko nolabait. Gero aintzat hartu behar da, askotan ziuetan ere oso bolara luzeak egin behar izaten dituztela gaixoek, eta ziuetako egonaldiak ere askotan izaten direla, bolara luze baterako osasun arazoen motibo, ez da? Bai. Bai, errehabilitazio luzea behar izaten dituzte, eta menpekotasun handia izaten dute. Bai, eta, bueno, principalki, behar bada baita ere, anak ez dakit oso baikorra den, ala ez, esan ez agian medikamentu bat izango dugula, ez da, kontrolatu alizateko hori, nik ez dakiz, badaramagu hainbat hilabete eta oraingoz hainbat ikerketa egiten ari dira, eta, probatu egin dutenak ez dute emaitza nahiko onik ematen, ez da. Eta orduan, egia da, ditugun botikekin tratatzen dituztela, ez da, eta ditugun botika guzti horietan, egia esan baita ere emaitzak ez dira, hau da, ez dago botika mirari bat, esango genuke honekin tratatu eta sendatzen dira, ez. Ikusten da baita ere paziente ezberdinak erantzun desberdina dituztela botika ezberdinen aurrean, ez da hori baita ere ikusten da, orduan. Hor badaudela beste faktore batzuk eragina dutela, nolabait esateko, erantzun horretan. Eta hori baita ere, momentu honetan aztertu gabe dago, ez da, ze faktoriak izan daitezkeen, zergatik batzuk hobeto erantzuten duten beste batzuk baino, batzuk kortikoideak erabiltzen, edo kortikoideekin tratatuz ondo erantzuten dute, beste batzuk ez hain ondo, hor badaude hainbat faktore. Bueno, nik antibirikoetan bai ematen du balitekela gintzat, tortzia, ja saio pertsonetan eta idealak diten saio klinikoak, baina egia da, konparatuta adibidez txertoen ikerketarekin, ez etorrelako miraririk espero, Hor, 3 lerro bezala ikusten ditu nik hasieran diagnostiko testak, iruditzen zitzaiten oso garrantzitsua zala, hor diagnostiko azkar eta fidagarriak eta merkeak lortzia bizimodu normala egiten lagunduko zigutena batez ere itxi eta kontrolatuetan, adibidez unibertsitateak eta lantokiak eta bar, hor itxaropen handia neukan, botikak, antibirikoak batez ere, baina baita patologiak sendatzen lagunduko zutenak, eta azkeneko zeon txertoa. Eta txertoena, da igual, espero nuna, azkarro, oiaina azkarrezala jungo, eta beira. Azkenen hori izan da azkarrena. Eta diagnostikoena, zaina, baina zenbat agian kostatzen eta zenbat erreztuko liguken bizitza askori, ez? Bizimodu normala egiteko. Bai. Zaila da apustuak itiagia. Oso. Txertoa aipatu duzu, izango dugu tartetxo bat txertoari buruz hitz egiteko, zalantzari gabe, baina aurretik tentxo bat egin nahiko nuke mutazioei buruz hitz egiteko, aipatu duzue gaixotasuna, birusa gero eta gehiago zabaldu, pertsonen barruan ere gero eta denbora gehiagoan egon, iraupen hori luzatu dela,
handitu egiten dela arriskua baita ere mutazioak edo aldaerak hor ere zalantza izaten den, noiz den mutazio eta noiz den aldaera. Baina ematen hori zerate lezioarekin uste dut zalantza hori ere argituta aldegin izango dugula gaur. Miren entzada, printzipioz galdera, mutazioen inguruan, ez? Oraintxe, azken aste hauetan ikusten asko hitz egiten hasi garela mutazioen inguruan, denek herrialde batetik eta bestetik datozenen izenak hartu dituzte dagoeneko, ze ikusi da orain arte birus honek eraldatzeko duen gaitasunaren inguruan, Miren? Bueno, lehenengo eta behin esan behar dena da birus hau ez dela oso aldakorra. Hau da, entzuten ari gara mutazioak, aldaerak, eta baina zorionez ez da oso aldakorra. Konparatzen baldin badugu beste batzuekin, esate baterako gripearen birusarekin askoz ere aldakorragoa da. Orduan, birus hau ez da oso aldakorra, baina aldatzen joaten da. Eta hori da, birus guztiek egiten duten mekanismo bat. Evoluzionatzeko, beraiek evoluzionatzeko, aldatzen joaten dira. Eta aldaketa horiek nola egiten dute, bere genoman mutazioak pairatuz. Pairatzen dute mutazio bat, 2, 3 eta bar, ezta? Orduan, aldaerak bihurtzen dira noiz, normalean mutazio bat baino gehiago dagoenean, ezta? Ez dago zenbaki kopuru bat esanez. 3 mutazio jasanda, aldaera bat bihurtzen da, ez. Baizik eta mutazio horiek leku konkretu batzuetan gertatzen direnean, esate baterako, birus honek du leku konkretu bat dela S proteina hori, hau da gure lehen aipatu duen, izortzek aipatu duen gure errezeptori horietara edo hartzaile horietara lotzen dana, ACB horietara lotzen dana, giltz horretan esango genuke aldaketa bat gertatzen denean, horrek bihurtzen du, mutazio horiek bihurtzen ditu aldaera bat, ezta? Azken finean aldaketa, badalako garrantzitsua esango genuke. Orduan, zer ikusi izan da? Aldaerak hasieratik ezagutzen zirela. Hau da, Wuhanetik etorritako birus hori eta orain dagoena hainbat aldaera pasatu egin ditu, esango genuke, desberdinak. Udan, esate baterako egon zen aldaera bat, Europa mailan edatzen joan zala eta dominatu edo nagusitu egin zuena. Hau da, Wuhaneko aldaera horretatik guztiz desberdina zana. Eta hori, aldaketa ezberdinak pairatu ondoren, mutazio ezberdinak pairatu ondoren, aldaera berri bat sortu zen. Horri ez zioten izenik eman, esango genuke izen Espainiakoa edo Frantziakoa edo ez zuten izen berezi bat eman. Gero zer ikusi egin da, hurrengo asteetan eta hilabeteetan aldaera berriak sortu izan direla, ezta? Eta, izenak eman diote, lehenengoa ez sortu, baina antzeman zelako Britainia Handian, ezta? Eta zergaiti Britainia Handian, ikuste dut hori baita ere oso garrantzitsua da esateko. Britainia Handian badute osasun sistemak badauka oso sekuentziatzeko potentea den sistema bat, ezta? Eta asko sekuentziatzen dute. Eta hor, ikusi egin zuten, bazegoela aldaketa batzuk garrantzitsuak zirenak, edo garrantzitsuak izan zitezkenak genoma horretan, eta aldaera berri bat sortu edo sortaraztea eman zuena. Eta horri, Britainia Handiko aldaera izenarekin ezagutu zen. Horren ondoren, beste batzuek baita ere ezagunagoak bihurtu izan dira, Hego Afrikakoa edo Brasilgoa, eta Brasilgoa izatez, ez zuten Brasilen ikusi, baizik eta ikusi zuten Japonen. Ezta, Japonen ikusi zuten, edo antzeman zuten aldaera hori, Brasilgo edo Brasilik etorritako pertsona batean izango genuke, ezta? Eta gero joan dira baita ere beste desberdin batzuk, adibidez Estatu Batuetan, adibidez Afrikan baita ere herrialde batzuetan, Alemanian ere, hau da leku ezberdinetan aldaera ezberdinak daude. Hemen, garrantzitsuena dena da, aldaera horiek esango genuke ze garrantzia duten ikustea. Non sortu izan diren, zein puntutan, genomaren zein puntutan sortu izan diren mutazio horiek. Mutazio horiek sortu izan baldin badira esate baterako S proteina horretan, ez da giltza proteina horretan, eragina izan dezakelako hainbat esparrutan. Alde batetik, gure zeluletan hobeto lotzeko, eta hobeto lotzen baldin bada, hobeto kutsatzeko ere, ez da? Eta horregaitik, kutsakorragoak dira aldaera batzuk beste batzuk baino, transmisiokorragoak izan daitezke batzuk beste batzuk baino,
Eta baita ere, aldaketa horiek, mutazio horiek pairatzen baldin badira gune batzuetan, non guk sortzen ditugun antigorputzetatik ihes egiteko mekanismoa sortzen baldin badu, ezta? Eta hori da pixka bat kezkatzen duena, txertoak eman aldituzten bezpena dela eta, ezta? Ea mutazio horiek gertatzen diren gune horietan, gure antigorputzen edo antigorputzetatik ihes egiteko mekanismoetan. Horiek dira gehien kezkatzen dituztenak esango genuke. Orain ikusten dena da, aldaera guzti hauek badirudi askoz ere transmisiokorragoak direla, askoz ere kutsakorragoak direla, eta horrek ematen duen kezka ere da zenbat eta pertsona gehiago kutsatuagoak egon, edo zenbat eta kutsatu gehiago egon, hospitalizatu gehiago egon daitezkela, zainketa intentsiboko unitateetan jende gehiago egon daitekela, eta horrek hildako gehiago sortu ere, ezta? Eta bigarrenik, oraingoz ez dago guztiz argi, ea baita ere txertoetatik ihes bide mekanismoak sortu egin dituzten ala ez aldaera horiek. Badaude hor ikerketa batzuk, baina ez daude guztiz, ez dira aztertu pertsona asko, esango genuke oraingoz, bai esaten da, adibidez, Hego Afrikakoak txerto batzuekin, AstraZenecakoarekin esate baterako eraginkortasun baxuagoa duela, baina hala eta guztiz badirudi kontrolatzen dituela sintoma larriak, eta hori oso ona da, logikoa den bezala. Orduan, alde horretatik oraingoz gauza kontrajarriak daude. Baina, bai eta zerbait aztertu egin behar dena, eta zaindu egin behar dena, eta kontrolatu egin behar dena une oro. Nik aipatu nahiko nuke, Mirenek esaten duen bezala, mutazioak ematen diela eta zerbait normala dela, ez? Baina nik uste dut Europan eta hemen jarraitzen ari dugun estrategia, ez, virusaren elkarbizitzearena, horretarako aukera ematen dula nolabait, ez? Beste herrialde batzutan, non beste estrategia mota batzuk jarri dituzten martza, zero COVID-en antzekuak, seguruenik ez dute horrelako arazorik izango, ez? Orduan nik uste dut ere lotu behar degula zein dan arriskua, zein egiten dugun estrategiarekin, eta ikusi zen olako arriskuak eragingo dituzten aurrera eramaten ditugun estrategiak, ez? Zenbat eta pertsona gehiago kutsatu, zenbat eta gehiago zabaldu virusa, olako mutazioak arriskutsuak izan daitezkenak agertzeko probabilitatea altuagoa delako, ez? Hartzen diren erabakien ondorioa ere badela neurri batean, virusak izango duen zabalkundea eta eraldatzeko gaitasun hori, ez da? Hartzen ez diren erabakiena, batez ere. Eta azteko sekuentziazio oso gutxi egiten delako, hemen adibidez, eta badaude sistema oso errexak ur zikinetan, ur beltzetan, leku askotan aplikatzen dituzte, ez bakarrik koronavirus honentzako, beste batzuentzako ere jarraipen egiteko gaixotasunei, eta hemen oso gutxi erabiltzen horrelako gauzak. Eta hori, hartzen ez direnena izango nuke dela gehienak. Askoz gauza gehiago egin daitezke. Neurri murriztaileak jartziaz gain, baliabide gehiago jartziare. Eta horrek mutazioan ere eragina du gauza, izortzeko ondo esan duen bezala, beti gertatzen da, hori berezkoa da, baina horren erritmoa edo horren edadura hor bai eragin daitekeela, ez da? Hala ere, birus batek mutatzen duenean, aldaketak egiten dituenean, egokitzen ari dela, lehen, justu hasi aurretik azaltzen ari zinaten, egokitu egiten dela. Egokitu egiten da, zabaltzen jarraitzeko, ez da? Bere helburua beti izango da zabaltzen jarraitzea. Berak ez dauka helbururik berez. Baina, evoluzioaren legei jarraituta, edatzen da gehien, aukera gehien dauzkana arrakasta izateko. Eta arrakasta ematen dion ezaugarri hori orduan nagusitu egingo da. Eta horregatik epe luzera espero izatekoa da, patogeno ia guztia bezala, ero asko eta asko bezala, tratu moduko batera, iritsiko gehala, oreka moduko batera, ez dela hain geiztoa izango guretzat, eta orduan,
bukatzea dauka, beste koronavirus batzuk bezala, hotzeria eta horrelako gaitza eragiten, baina desagertu ez dela desagertuko. Hori da, aditu gehienek egiten duten aurreikuspena oso epe luzera. Eta bitartean eragiten duen kaltea, hori bai dago, pixkat, gure esku baino gehiago, hartzen da neurrien araberakoa izango da. Hartzen direnak eta hartzen ez direnen araberakoa. Orain adibidez, aurki txertaketaren gaiari helduko diogu, baina, lehen Mirenek hitzaldia hasi baino lehen ideia oso interesgarri bat heldu dio, txertatzen ari dira zorionez adineko pertsonak eta kalte berenak izan daitezkeenak, birusaren aurrean, baina horrek pertsona gazteagoak birusa eramango du, nolabait ere, bere ez du helbururik, oso ondo esan diozuana, baina jarriko du, eramango du birusa, beste pertsona gazteagoen gana, ez da? Horrek ekartzake, lehen Mirenek, ez dakit pixka sakondu ezaken, lehen hitzaldia elkarrekin jendearen aurrean hasi aurretek aipatzen zuen ideia batera, ekar dezake horrek nolabait ere, dituen gaixo berrien edo gaixo potentzial berrien araberako egokitzapenak egin ditzake, Miren, birusak? Nik uste dut, argi dagoena da, birusak nahi duena da nitxoak joan bilatzen, ez da, eta adintarte horietan esango genuke, demagun, 80tik gora edo 70tik gora, jadanik babestuak baldin badaude, bai txertoak eta dela eta bar, eta hori, adin horiek jeisten baldin bagoaz, gero 50tik gora eta bar, txertatuak daudelako, immunizatuak daudelako, eta bar, guztiz kontrolatuak baldin badaude, birusak egingo duena izango da nitxo berriak bilatu, eta nitxo berri horiek izango dira jende gazteagoa, ez da. Jadanik orain zerbait ikusten ari gara patologia, hau da, klinika larri batzuk agertzen ari direla modu arruntago batzuetan, pertsona gazteetan lehen ikusten ezena, ez da. Eta hori zergaitik, pertsona nagusi horiek edo zaurgarri horiek babestuagoak daudelako, alde desberdinetatik, ez da, alde batetik, babestuagoak egon dira, isolatuagoak egon direlako, ez da, eta jadanik immunizazio kanpaina horretan baita ere immunizatzen ari direlako, ez da. Eta hori ez bakarrik hemen, beste herrialde batzuetan, gaur edo atzo irakurtzen neban, Israelen baita ere kezkatuak daudela horregaitik, ez da, eta han txertaketan kanpaina oso ondo daramate, hainbat pertsona jadanik, eguneko hainbat pertsona txertatuak daude, eta ikusi egin dute, patologia orain, klinika orain ikusten ari direla pertsona gazteagoetan, eta klinika larriak. Eta hemen, galdera hori da, zer gertatuko da aurrengo asteetan, hilabeteetan, asteetan ez dut uste, hilabeteetan zer gertatuko den, eta inkluso hori jeisten baldin badoa, inkluso umeetara lega daiteke, ez da. Eta orduan, hori bada beste kezkatzeko gauza bat ere. Kezkatzeko bakarrik ez, txertaketa kanpainak behar da moldatu egin behar direla ere hasi dira planteatzen, eta lehen lerroan daudenak, baina oraingoz arrisku taldetatik kanpo ikusi direnak, adibidez, supermerkatuetan lan egiten zerbitzuak ematen dituztenak eta jendearen aurrean daudenean, eta lan egiteko adina daukaten gazteak, horiek hain justu, komeni dela behar bada lehenago babestea, adinekoak baino, bestela galtzen dalako baitare eskulana. Orduan, bai, planteamentua bera, mairainean jarretzen denean, pixkat gogorra da ikuspegi etiko batetik zaurgarriagoak direlako evidentzia bat da, ez da, adinekoak dira kalte handiena jasaten dutenak, eta orduan, haiei ukatzia beste batzui emateko, arrazoi horregatik, ezin dutelako interlana, edo beste aukera bat ez daukatelako bestera batera egiteko lana eta babesteko, gogorra da. Olako auzi etiko asko aidea sortzen, ez, etengabe. Eta adibidez hau da bat. Arrazoi. Txertoen gaia aipatu duzu, eta bai, izortzeri zuzendu nahiko niokela galdera, txertoaren asteak damazkigu txertoare, hilabeteak esango nuke txertoari buruz hitz egiten. Esango nuke espero zenutena, zientzialariak ere espero zenutena, baina lehenago hasi ginela txertoari buruz hitz egiten
gauzatzear zegoen zerbaiten moduan, zientzialari askoak adierazi guzue liluragarria izan dela txertoaren prozesua, zein azkarre lortu den txerto bat. Bueno, txerto bat ez txerto, hainbat txerto merkatuan egotea dagoeneko, eta ja eskuragarria egotea. RNA txertoi buruz asko hitz egin da, ez? Nolabait ere orain arte erabiliet ziren txerto batzuk ja, justu lortzen lehenbizikoak era horretan lortutako txertoak, edo era horretan funtzionatzen duten txertoak izan dira. Ez dakit, izortze zuen talaia horretatik, ez? Nola ikusi duzu prozesu hau? Bueno, zuk esan duzun bezala, liluratuta, ez? Eta uste dut prozesua izan dela zoragarria, urtebete baino gutxiagon 200 txertoen garapena martxan jarri, 100 baino gehiago entzegu klinikoetan, gizakietan, eta uste dut orain direla 10 bat ja, baimen berezi hori eskuratu dutenak, ez? Gu bakarrik 3 entzuten ditugu, Spundik noizean behin etortzen zaigu, baina berez ja 10 bat badaude martxan, ez? Eta niri ustez da ikaragarria, zuk esaten duzun bezala, nik ez nuen espero, nik komunikabideetan askotan esaten nuen, nik ez dut uste abenduan txertoa egongo denik, ez ezinezkoa da, eta baitu sorpresa, bai, txertoa daukagu eta txertoa ematen ari gara, ez? Egia da, eta aipatu behar da, hor oinarrizko ikerketa asko egon dela urteetan zehar, ez? Alde batetik, beste koronavirus batzuk ezagutzen genitun, beste koronavirusen inguruko informazioa bageneukan, orduan horrek asko erraztu du nolabait esateagatik, txerto horiek nora bideratu behar ziren, ez? Ze antigenoaren kontrakoak egin behar ziren, ez? Eta hortaz gain, egia da mRNA txertoan, mRNAan oinarritutako txertoak hau direla lehenengoak komertzializatu egin dienak, baina ez dira lehenengoak gizakietan jarri dienak. mRNA txertoak ja existitzen ziren aldez aurretik, zenbait virusen kontra, Zika, ez banago oker, errabia, zitomegalovirusaren kontra, eta horietako asko ja entzegu klinikoetan zeuden gizakietan, ez? Ondino entzegu klinikoak martxan daudenak eta igual emaitzak ez ditugunak, baina hauek ez dira izan gizakietan probatu dien lehenengo mRNA txertoak, ez? Eta nik hemen nahiko nuke egin pixka bat oinarrizko ikerketaren aldeko apologia, ez? Hemen aplikazioa ikusten dugu, ez? Hemen dago txertoa. Baina zenbat urteetan zehar egon zan Katalinkariko, dala txerto hauen ama, esan dezagun mRNA txertoan ama, lanean mRNA molekula terapeutikoa esan zitekela esanik, ez? Eta zenbat kolpe jaso zituen, ez? Inork ez zuelako dirua bideratu nahi, berak zituen idei horietara, ez? Eta urteetan zehar jarraitu zuen RQR esaten den bezala, mRNA eduki dezakeen potentzial terapeutikoa aztertzen, ez? Eta azkenean behitu da. Hainbestelako oinarrizko ikerketa egin ondoren hor daukagu emaitza, ez? Eta askotan nahi dugu egun batetik bestera aplikazioa ikustea, ez? Nik askotan aipatzen dut ikerkuntza proiektuak eskatzen ditugunean, zati dute, eta patentea zein izango dan, eta zertan aplikatuko ez du, ez? Uste dutelako egun batetik bestera hori egin daitekela, ez? Eta honek erakutsi du ezetz. Denbora asko behar dela, oinarrizko ikerketa hona egiteko, baina gero oinarrizko ikerketa lortzen dituzun emaitzak nolabait irauli daitezkela aplikagarria izan daitekeen zerbaitera. Eta nik hori utzi nahi dut azkenengo mezu gisa. Ondo emandako mezua izortze eta oso garrantzitsua. Segurazki txertoari buruz izango dira gauza gehiago, baina ja azken galdera batera bideratu nahiko nuke, gero ja parte hartzaileek ere aukera izan dezaten solaserako eta galdera batzuk egiteko, ez da? Azken galdera egin nahiko nizueke, zuek zientzialariak zerate, 3, talaia ezberdinetatik, jardun ezberdinetatik, baina 3 lehen lerroan jarri zerate, ez da? Komunikazioa, zientziaren komunikazioak eta divulgazioak inoiz baino garrantzi gehiago hartu duten aldi batean, 3 jarri zerate lehenbiziko lerroan, eta zuek seguraski besteleri izango dituzuen zuen jardunei, erantsi behar izan diozue, hor egotea. Ez da hori, lehenik eta behin eskertu egin behar dizuegu, zubi neurri batean zientzia munduaren eta geure jardunaren, nik kazetarion izenean ari naiz, edo edabideon ari garanean izenean, zubi hori hor ikustea guretzat oso garrantzitsua izan delako, ez da? Eta ez gaur eman duzuen lezioaren moduko zerbait eskuragarri izatea,
gauza oso handia izan delako, baina bai galdetu nahiko nizueke, zuek hilabete hauetan egin duzuen lan horretatik, adibidez, gogoratu nahiko nieke parte hartzailei, Miren eta Ana, pentsaldian, berrian egiten dugun zutabeetan, gure kolaboratzaileak direla, Izortzek ere asko parte hartu du, oso jardun publikora atera zerate, zaki nola ikusi dituzuen, zientzia jardunaren eta gizartearen eta hedabideen ere bai, arteko zubiak, zubi horien sendotasuna zer nolakoa den atzeman duzuen zuen hilabete hauetako ibilbide horretan. Nahi duzuen hasita, uste dut Anari niola lehenik eta behin, komunikazioaren arlo horretan igual bere jardunarekin txertatuta dagolako. Hori da, nire kasua desberdina da, Izortzek eta Mirene bai bere lanaz gain egiten dutela komunikazioa, eta nire kasuan berriz komunikazioa da, nire jarduera profesionala, eta horrez gain, naiz orduak sartzen, hala dagokidalako eta ardura hori sentitzen detelako. Zientziaren komunikazioa den garrantzian sinisten du Eluiarrek, eta bere sortu zan unetik, hori izan zen bere jardun nagusitako bat. Euskararen normalizazioa eta zientzia gizarteratzea. Sinisten dulako zientzia gizarteratzea eta kultura zientifikoa edatzea dala gizarte kritikoago irizpideduna eta jantziago bat egiteko tresna ahaltsua eta orain argi eta garbi gelditu den benetan funtsezkoa dela ez bakarrik krisitik ateratzeko, baizik eta bizimodu baita etikoagoa, bidezkoagoa, berdinzaleagoa izan ahal izateko. Ikuspegi horretatik, hori, ez da bere jarduera. Eta zubi horiek zer nolakoak dira zure ustez? Igual, zehaztapen bat egingo dut, jendea galderak gitaltzen joan daitekeela, gero aurkia zuek erantzungo dituzuelako. Zubi horiek zer nolakoak dira zure ustez, Ana? Zientziaren eta gizartearen eta hedabideen artean ere bai, ez dakit zubi horiek aski sendotasun dutela edo oso ahul heldu diran ataka honetara? Bueno, heldu dira oso une kritikoan, komunikabideak krisi larri batian sartuta dauden momentuan, ez da, orduan alde ona dauka, zientzialariak eta Miren eta Izortze dira horren froga, sinesgarritasun handia daukate, oroar. Jendeak oso ondo baloratzen du eta aditu baten izenaren ondoan jartzen duenean zientzialaria dela, sinesgarritasun gehiago ematen zaio beharra da, beste arlo batzutako profesionalei baino. Orduan hori badauka zientziak berezko zorroztasuna daukalako bere jardueraren muinean, eta hori guk, eta beraiek zer esanik ez, erakusten dutelako ez bakarrik hitzez, baizik eta ekintzaz. Eta hori bada, ze gertatzen da, zientzialariek esandakoa eta gizartera iristen den bitartean, hor badaude baita ere administrazioak jartzen dituztena bere arauak eta egiten dituztela kanpainak, eta hor bezu ez bada koherentea, ez bada sendoa, eta zirrikiturik ikusten ez baldin badio, zirrikitu guzti baldin badizkie informazio faltsuei eta interesatuei, hor azten daia nahazten eta hori gertatu da. Miren eta Izortze izugarri interesatzen zaizuen ikuskera, ez da zuen talaia badalako zientzia jarduna, eta hemen eskuzabaltasun handiz jarri zeratelako hor lehenbiziko lerro horretan, ez da? Eta ez dakit, zubi horiek nola ikusten dituzuen? Izortze edo Miren nahi duzuen. Nik uste dut orain arte zubiak ez zirela oso sendoak, ez? Nik uste dut pandemia honek azaleratu duela nolabait, ze garrantzia daukan, Anak aipatu den bezala, kultura zientifikoa, eta kultura zientifiko hori edatzea jendartearen artean, esan duen bezala, neurriak hobetu ulertzeko, pandemiari aurre nola egin behar zaion ulertzeko, hartzen diren erabakiak ere nolabait ulertzeko, batzutan ez dira ulertzen. Azken fina ez baduz ulertzen horren atzean egon daiteken ebidentzia zientifikoa zein den, zaila egiten zaizulako, batez ere errestrikzioen aldetik dijoaztenean, ez? Eta, egia da nik orain arte ez nuela divulgazio askorik egiten, nire lanari dagokionean bai, eta COVID-19arekin hasi naiz divulgazioa eta komunikazioa gehiago egiten komunikabietan eta bar, eta nik uste dut arduragatik izan dela, ez? Esaten dudanagatik. Nik uste dut
datu zientifikoak modu divulgatiboan helaraztea jendarteari bere biziko garrantzia daukala hartzen diren neurriak eta egin behar diren gauzak ongi ulertzeko. Orduan, arduragatik batez ere, eta baita ere, ikusten dualako jendeak asko eskertzen duela. Ez bakarrik kazetariek, asko eskertzen duzutela, baina baita ere gero kaletik entzuten da jendea, ez? Eta jendea ikusten zaitu telebistan edo irratian, eta galdera gehiago egiten dizkizu, ez? Eta jendeak eskertzen dizulako nik uste horregatik bakarrik pena merezituela, ez? Miren, Bueno, nik nire aldetik egia esan divulgazioa jadanik egiten nuen, ez orain beste esango genuke, ze orain izan da, bueno, gainezka ez da, baina bai egiten nuen, bai Elhuyarrekin eta bai beste, bueno, kultura zientifikoarekin eta bar egiten eban, ez da. Egia da nik hemen ikusi izan dudana da, bueno, zuek komunikabideek sartu zaretela buru belarri pandemia honetan, logikoa den bezala, eta, bueno, komunikabide ezberdinak daude, ere, baina esate baterako zuen aldetik, berriaren aldetik, nik benetan eskertu nuen hasieratik, eta, bueno, benetan jarraitzen dute eskertzen, esate baterako pentzaldia hori izatea, hasiera batean beste izen batekin izan zuela, hau da, zutabe hori, esango genuke, egunero jartzea zientziaren esku. Nik uste dut hori badala posgarria horrelako aldizkari batean edo egunkari batean agertzea. Hori esan ohikoa eta nik uste dut hori bai dala garrantzitsua. Eta nik uste dut bai gizarteak hori eskertzen duela, nik uste dut niri ailegatu zaizkit mezuak esanez, eskerrak emanez benetan egiten dugun lanagaitik. Nik uste dut, gu unibertsitateko langileak bezala, badala ere gure lan bat, esango genuke ez da, hau da, guk egiten duguna divulgatzea, guk egiten duguna gizartearen menpe jartzea eta gizartearen argi, erakustea, ez da, hori garrantzitsua da. Eta, alde honetatik, pandemia honetatik, dakiguna eta ikasten ari garena, nik uste dut modu ulergarrian jartzea ere badala gure lana, ez da. Benetan estimatu besteik ezin dizuegu egin, izan ditugun galderen aurrean referente izan zarela telako, eta eskutik eraman gaituzuela edo zuen eskua horre izan degula sentitu degulako, eta hori horrelako egoeretan oso garrantzitsua delako. Eta orain ja, parte hartzailei, azkeneko minutuak galdera Nagorearin lankidea, ibili da, heldu diren galderei eta erreparatzen, eta arek egingo dizkizue, algeraziko dizkizue, iritsi diran galderak Nagore nahi duzunean. Bueno, kaixo, esan behar dugu galdera pila bat jaso ditugula, saiatu gea blokeka bere izen, esan behar dugu ez digula seguru aski asti emango galdera guztiak erantzuteko, baina saiatuko gea labur-labur blokeka galdera horiek adierazten zuei. Lehenbiziko blokea txertoei buruzkoa daukau, eta batek dio. Txertoei buruz, zer duzu esateko, gizarteko adintalde guztietan jarri beharko lirateke, Norvegian adibidez, aztertzen ari dira, 60-70 urtetik aurrerako helduei eman ala ez, zenbait heriotzak gertatu direlako txertoa jarri ostean. Zenbait ikerketa ere argitaratu dira horren inguruan, eta eragin desiragaitz eta heriotza kasu batzuk direla adierazten dute. Ea kontu honi buruz argia emateko gai zeaten, esaten du. Bestalde, txertoen inguruan gai hori jarraiki, aukera izatekotan, ea zentzuzkoa izango litzateken aukeratzea ARN-a mezulariz egindakoak baztertu, eta tradizionalagoak diren beste horietara jo, balizko albo ondorioak saiesteko, eta hirugarrena txertoen inguruan batek dio, galdetzen du behar kronograma bat, ez zote genukeen behar, bakoitzak noiz txertatu behar duen jakiteko. Bueno, albo ondorioei dagokionean, bai heriotza aipatu egin da, baita de albo ondorio larriak, errealitatea da, eta ikusi duguna bai Israel eta baita beste herrialde batzuetan, nun txertaketa kanpaina oso aurreratu dagoen, da albo ondorio larri oso gutxi diela. Askoz gehiago dira lortzen diren onurak, askoz gehiago ekiten dira hildakoak egotea COVID-19 gaitza hartzeagatik, benetan txertoak eragin ditzazkeen
hiltzeak ez diela egon, nik dakidala behintzat, behintzat ez txertoaren eraginarekin erlazionaturikoek edo behintzat ez da konprobatu. Orduan, nik esango nuke alde horretatik lasai asko egon gaitezkela, ez? Albo ondorio oso gutxi egon direlako eta egon direnak batez ere direlako beste dozein txertoarekin ikusi ditugunak, ez? Sukarra, mina besoan, ez direla benetan albo ondorio larririk gertatu. Eta gero, txerto konbentzionalen inguruan, egia da, hasiera batean pentsatzen genula, txerto konbentzional horiek asko hobeto funtzionatuko zutela, ez? Eta beste zenbait gaixotasunei aurre egiteko, egia da, beste txerto motak erabili diela, ez? Orain arte mRNA oinarritutako txertoak ez direlako erabili. Baina baita ere, datuetan oinarritzen baldin bagara, ikusten dugu txerto horiek eragiten dituzten albondorioak, txerto tradizional horiek eragiten dituztenaren oso antzekoa diela, ez? Ez daukatela hola kalte ondorio berezirik. Orduan, nik alde horretatik esango nuke txerto hauek seguruak diela, oso eraginkorrak izaten ari diela, eta ez nintzateken joko txerto tradizionaletara. Onak izan daitezkere, eta garatzen baldin badia ere, beste aukera bat eukiko dugu, ez? Baina ez dituzke alboratuko RNA txertoa bakarrik berria dielako. Alderantziz esango nuke, badira besteak baino seguruagoak, azkarrago gainera berdiseinatu daitezke beste mutazioi aurre egiteko eta aldaera edozeini aurre egiteko. Gainera ikusi dute batzuk behintzat, frogatu dute transmisioa ere eteten dutela, ez bakarrik etzea gaixotzen, baizik eta kutsatu ere, etzea kutsatzen, eta zuk ez kutsatzen beste inor, eta hori baieztatzen bada, eta danak baldin badira hori egiteko gai askoz lehenago iritsiko da talde immunitatera, eta hori modernan ematen du, behin-behineko datuek ala erakusten dute. Orduan, ni RNA mezularia txertoen fana naiz. Fana naiz, kendu gabe bestei, baina zer daukate txarra. Temperatura oso bajoa behar dituzte, txertoen banaketarako hori oztopo bada, momentuz oztopo handiena ez da hori, baizik eta gu geure ganatu egin ditugula, txertoak eta ez ditugula bideratzen COVAX bidez, ez beste bidetatik, beste herrialdetara, baina hori adibidez, azpiegitura egokia ez daukan herrialdentzako bada oztopo dexente bat. Prezioa ere ez da berbera izango, baina eraginkortasuna eta segurtasuna hori hori. Bai, dudarik gabe esaten duzuena, guzti seguruak dira, argi eta garbi, ja badaude datuak baita ere, hemeko datuak ere baditugu, eta datuak dira, segurtasunaren aldetik oso albondorio txikiak dituztela, ohikoak direnak, mina jartzen den lekuetan, eta baina ez dutela beste arazo larririk ematen, ezta? Beste txertoekin parekatu daitezkela. Teknologia berri honek nik uste dut baduela abantaila nabarmenak, anak aipatu duen bezala aldatzeko edo moldatzeko txerto hauek aldaera berrietara, askoz ere edo egokitzeko, askoz ere arinago egokitu daitezkela, eta hori oso ona da. Baina, era berean baitere, desabantaila nagusiena da, nola ailegatuko diren txerto hauek munduko hainbat lurraldetara, ez da hori arazo itzela da, nik uste dut. Eta gero, beste galdera bat zegoen hortik, kronograma bat izan beharko genukeen, benetan jakiteko noiz txertatuko garen, bai, izan beharko genuke, baina nik uste dut kronograma hori, jadanik zerbait egin egon beharko litzatekela. Ezin dena da, une honetan gauden moduan, txertoak ailegatzea duela astebete baino gehiago, duela 10 egun, eta jadanik 10 egun ondoren jartzen joatea txerto horiek. Hori ez da bidezkoa. Nik uste dut, beti esan dut, hasieratik esan dut, txerto ailegatzen den bezain laster jarri egin behar dela. Txerto bat gordeta baldin badago, ez du ezertarako balio. Ez du ezertarako balio, eta une honetan behar duguna da ahalik eta arinen txertatzea populazioa. Eta lehenengo dositik gainera, bai ikusi da, horretan asmatu intzutela erresuma batuan, eta lehenengo dositik oso babesa handia ematen du, eta gainea
epea luzatzea bigarrengo dosia hartzen danerako, ez bakarrik ezak alterako, baizik eta onerako ere bada AstraZenecaren kasuan eta Pfizerren eta Modernaren kasuan ez du jeisten eraginkortasuna, beraz, lehenengo dozi hori zenbat eta jende gehiagori jarri, eta arinago, eta hori aldatu, hemen ez dute aldatu. Eta ja hori frogatuta dago. Bai. Ez que uste jenduna baino are hobia dira. Bueno, ikusten zuen ni fan. Bueno, albiste honak ere behar ditugu, ez da? Benetan esaten dizut, da, txertoena da. Txertaketa beste kontu bada, txertaketa kanpaina beste da, txertoak bera. Logistika desberdina da, logistika hor ja arazo asko daude, baina benetan txertoak lortu. Eta banaketa etiko eta berdinarena hori balen esan dut, ez hauzi etikoak mai gainean jartzen ditu etengabe, edozein krisitan gertatzen den bezala, eta hori nire, hori garbia ira gelditzen, bueno. Bueno, beste gai bat, beste bloke bat da proben inguruan, batek dio, eta jakinda bereziki batzuk zein besteak egiteko momentua oso garrantzitsua dela, irakurri izan dugula proba antigenikoak, hau da, azkarrak, ez direla PCR-ak bezain fidagarriak. Eta ea zuek zer komentatu dezakezuen gai horren inguruan. Bueno, hor, egia esan, bada beste esparru bat non divulgazioa esango genuk edo agintariek eman izan duten mezua nahiko kontrajarriak izan direnak, ezta? Teknika ezberdinak daude, diagnostikatu ahal izateko birus hau, alde batetik bai antigenoak edo baita ere PCR-ak eta hauek izango dira infekzio aktibo baten adierazleak, hau da kutsatuak gauden adierazleak izango direla eta gero daude antigorputzena, horrek ja gure erantzun immunearen esanahia ematen duena, ezta? Ea erantzun dugun virus honen kontra, ez dugun erantzun. Bueno, antigenoetan eta PCR-aren kasuan bai gero eta argiago dago PCR-ak hasieratik edo bai hasieratik, baina lehenengo egunetatik detektatu aldela virusaren genoma eta orduan ea kutsatua zauden ala ez esan dezaketela eta aldiz antigenoenak naiz eta asko evoluzionatu dituzten antigenoen testak ere hasieratik ona, oraingoz ez dira PCR-ak bezain fidagarritasun altukoak esango genuke, hau da. Antigenoen kasuan sintomak baldin badituzu oso fidagarriak dira, baina sintomarik ez baldin badituzu, hau da, lehen komentatu ditugun asintomatikoak edo presintomatiko horiek, hor esango genuke posible edo egon daitezke negatibo faltsuak, ez da egiten baldin badira lehenengo egunetan. Eta, gauza da, PCR-ak egitea baino askoz ere errazagoa dela, teknologia berezirik ez tozulako behar, eta arinagoak ere, ez da? Eta orduan, horiek erabiltzen dira baita ere hasiera batean, inkluso batzuetan kribadoak egiteko erabiltzen dira, positiboak baldin badira, jadanik baztertu egiten dituzula edo isolatu egiten dituzulako pertsona horiek, ez da? Eta negatiboak baldin badira, ez zaude guztiz 100% fidagarritasuna ez dizute ematen, eta orduan ez zaude 100% seguru benetan negatibo faltsu bat den, edo benetan negatiboa den. Orduan, balantza horiek izan behar dira bietan. Nik gehituko nuke hemen kontua dela, noiz egiten duzun, ez? Kontua da teknika ezberdina dela, azken finean PCR baten bitartez, pertsona horrek uki dezaken RNA biriko hori amplifikatzen duzu, orduan oso kantitate gutxi eukitak gorputzean aldezu detektatu, baina antigenoen kasuan detektatzen du daukasun proteina kopurua, ez? Da antigeno baten kontra eta daukasun proteina kopurua. Orduan, denbora bat pase behar da infektatu zarenetik, horregatik lotuta dago sintomen agerpenarekin, fidagarria izateko. Benetan detektagarriaga den kantitatea bertan egoteko nola baitez. Orduan, biak onak izan daitezke, baina erabilera ezberdina da, ez? Segun eta infekzioaren zein puntuta zaude, fidagarriagoa edo gutxiago izango delarik.
Gero PCR-arekin gertatzen den beste gauza bat, eta jendeak horri buruz ere galdetzen du, baina pasadezunean adibidez infektatuta baldin maz eta 10 egun pasa baldin badituzu, zergatik ez dizuten baieztatzen beste PCR batekin, baina kalera ateratzea badaukazula. Eta esan behar da ez dula balio, zertarako ze gertaliteke perfectamente PCR-ak RNA detektatzea, zuk oraindik gorputzean izatea virusaren RNA, baina horrek ez du esan nahi virus hori aktibo da honik eta kutsatzea daukazunik. Eta horregatik ez da egiten beste PCR bat alta jasotzeko. Gero potentzialitatea ikusten ari gara, beste leku batzuetan, Espainian adibidez unibertsitate batzuetan, eta erabiltzen ari direla PCR-ak taldeka ikusteko, eta hori hemen ez da aplikatzen, eta pena bada, ze jarraipena egiteko, eta leku batzuen segurtasuna eta bermatzeko erabiltzea izango litzateke, eta antigenoenak ere bere potentzialtasun guztiak inerezia erabiltzen ari, momentuan badaukalako negatibo faltsuen arazoa individualki ikusita, baina, kribadoak aipatu ditu mirenek, eta horretarako bai balio dute baita ere sintoma baldin badauzkazu bereizteko gaitza zeinan, baina baita ere balio dute lantokietan, edo zure kontaktu betikoak diren lekuetan, lantoki unibertsitate, leku itxi eta jende kontrolatuakin eta beti berdinak ongo direnak, maiztasunez egin ezkero, baita ere ematen dizute argazki bat nahiko ona, talde horrena. Eta horretarako ere erabilgarria dira, eta nik uste ez diala erabiltzen nahi daukaten potentzialitate guztiakin. Bale, oso ondo, eskerrik asko. Beste galderatxo bat daukagu ostalaritzaren inguruan, eta horrela dio, polemikoa izan da ostalaritzaren irekiera, zer datu dago zientziaren aldetik transmisioaz eremu horretan, eta baita ere horrekin lotuta terrazetan erretzea debekatuta dago, terrazetan erretzea debekatzeko aukera plazaratu izan dute elkarte zientifiko batzuek, baina antza, oinarri falta argudiatzen da horrelako erabaki bati, oinarri juridiko sendoa emateko. Zer diote ikerketek bigai horien inguruan? Bueno, Hirureko zago zehongo gea. Nik hemen aipatzen dudana beti, ez? Hemen ditugun datu epidemiologikoetara begiratzen baldin badugu, ez dakigu kutsatzeak ostalaritzan ematen dien, garraiobideetan, lanean, eskolan, dakizuten bezala, kutsatzen 80% jatorri ez ezaguna daukate. Bai? Baina gu aztertzen baldin badugu virusaren transmisioa nola ematen dan, eta jakinda aerosoleen bitartez dala, logikoa da pentsatzea, baldin bazaude leku itxi batean, jatetxe batean edo taberna batean, non aireztapen gutxi dagoen, eta non nahi eta nahi ez musukoak kendu behar dezun jarduera hori egiteko, edateko edo jateko, ostalaritza izan daitekela lekua proposa virusaren transmisioa gertatzeko, ez? Naiz eta ez dakigun, datuak ez ditugulako, datu epidemiologikoak ez ditugulako, hemengoak, ez? Baina hori da logikona. Izan ere, beste leku batzuetan, beste herrialde batzuetan, bai egin dituzte mota horietako ikerketak, eta ikusi izan dute transmisioa ematen dela ostalaritzarekin erlazionaturiko lekuetan, ez? Hemen ez daukagu, baina beste herrialde batzuetan bai egin dituztela eta bai ikusi da, ez? Bai, arazoa ez dakigula, baizik eta ez dauzkagula datuak ez direlako biltzen. Horrelako lekuetan ez da leheno nik esan deten eratakoak alegia kontaktu zuzena zein diren ez dakizu. Eta egiten dituzten galdeketetatik eta ateratzen duten informazioa oso mugatua da eta denborarik ez daukate baliabiderik trataera emateko datu hori eta benetan jarraipena egiteko atzeraka nun gertatu da. Horregatik etxea kutsatzen gara, etxea ekartzen degulako eta bizikideen artean, ez? Hori badakigulako zeintzu diren eta aldi berean egiten dizkigutelako testak eta bestela ez da horrela gertatzen. Nazioarteko ikerketa guztiak seinalatzen dituzte 3 toki eta dana dauzkate komunean direla leku itxiak eta momenturen baten maskara kentzen degunak eta dira ostalaritza lekuak, kultuzko lekuak eta gimnasioak eta ariketa fisikoa egiten diren lekuak denak dira itxiak, jarduera, aerosolak igortzen ditugun jarduerak izaten dira eta gainera, aldatu egiten da jendea ez da beti talde berbera. Puskatu egiten dira nolabait burbuiak edo egiten ditugun
kontaktu Bai, horiek. nik hemen benetan eta pizka bat lehen komentatu dugunarekin, esate baterako, ez dut ulertzen zergatik hemen, hori, ez dakigu, 80an nola kutsatu den jendea. Bueno, hor badirudi akats bat dagoela galdeketetan edo zergatik ez dakigu hemen hori eta beste lurralde batzuetan bai. Esate baterako lehen komentatu dudana, ez da, nola da posible hemen egon den arazoa esate baterako Santutzuko eraikin horretan eta bar, eta hori ez dela gehiago ikertu. Hori beste leku batean gertatzen da, eta ja badago argitalpen zientifiko bat, esanez zer gertatu den, nola gertatu den eta bar, ez da, nik uste dut hemen badaukagula horrelako akatzak, benetan ez direla ikertzen hainbat gauza, ez da, eta gero hori ikerketa horiek publikatu egin daitezkenak, argitaratu daitezkenak, eta mezuak eman daitezkenak, ez da. Eta hori bada, azken finean, badirudia agintariek edo ez dutela nahi edo ez dutela baliabide nahikorik jartzen hori egiteko. Hain zuzen ere, aerosolen bidezko transmisioa benetako agerraldi batean eta ja ez laborategian simulazioen bidez eta izan zen ikerketa bat Txinan egin zutena 2 autobusetako kasuarekin. Eta kasu hori paradigmatiko izan zen eta balio izan zuen benetan arreta jartzeko aerosoletan oraindik ere jende askok baztertu egiten zulako eta instituzioi ere kostatu egiten zitzaien onartzea bezala, neurri horiek hartu behar zirelako, aireztapenarena, neurgailua jartzea edo iragazkiak jartzea, ez dela horrelakorik egin gainera, beste herrialde batzuetan bai inbertitu dute horretan, adibidez Alemanian, ez da, hemen ez, eta ikerketa da beharrezkoa horretarako, eta desde luego Santutxuko etxearena, dano nahi du jakin. Azteko beraiek. Erretzearena. Eta erretzearena, noski, gure ahotik ateratzen den partikuletan jote baldin bada birusa, nola ez da jungo kearekin batera igortzen dituguna gainera urrutirago kasik ikusita dana egiten dugu. Bada arrisku handiko jarduera bat, eta logika guztia dauka beraz publikoan erretzea debekatzea, bestela ere ona handirik ez dugu. Gainera ez dakit, ze privilegio klase behar duten erretzaiek gainerako guztia maskara jarreta eukitzeko eta berak, ez? Bueno. Barkatuko dira, erretzaiek, baina egia. Hor argi dagoena da, erretzen dugunean, kea botatzen dugunean, aerosola botatzen ditugula, dudarik gabe, airetantak botatzen ditugulako, gure listutik airetantak botatzen ditugulako, eta aerosolak egon daitezkelako eta daudelako, orduan. Aerosol horietan, birusa baldin badago, garraiatu daiteke, ez bakarrik 2 metrotara, baizik eta tarte gehiagora, ez da? Berdin zait, terraza batean egon, edo kalean egon, edo niretzean egon, horrela da, ez da? Orduan, gero daude, beste baliabide batzuk, ea benetan hori debekatu daiteken, ezin daiteken debekatu, eta bar, ez da? Baina, zientifikoki hori horrela da, aerosolak egon daitezkela, edo daudela, eta aerosoloietan, pertsona hori kutsatua baldin badago, berdin zait, sintomaduna, presintomatikoa edo asintomatikoa izan, aerosoloietan birusak joango dira. Bueno, beste parte hartzaile batek Felix Zubia medikuak idatzitako gehiago ezin duzunean artikulua gogorarazi digu, eta berak dio kezkagarria dela oso zioetan gertatzen ari dena, eta botatzen duen galdera da, ez duzu uste izugarrizko arrakala dagoela zientzialarien eta gizartearen artean, izan ere ematen du adituek diotena, ez agintariak ez gizartea berare ez direla gai pandemiaren larritasunaz jabetzeko. Kasu honetan gaina eta zientzialariak, ez da, lehen lerroan eta azkeneko kategoriaren kasurik larrienetan lanian airianak, ez, Felix bezala daudenak. Justu gaur bertan entzuten nun irratian horri buruz ari ziren, bere izten zituzten lehenengo olatuan eukizuten karga emozional handiena izan zen espero gabeko volumen ikaragarria izan zutena lanarena oso larria eta baliabiderik ez zeukaten, beren burua babesteko ere ez. Eta hori izan zen, sortu ziren nekea edo etxipena hortik zetorren. Eta orain berriz, justu dator hortik, nahore, igual gizarteak ez
ez duela ikusten benetan zenbateraino dan larria eta sentitzen dira oso bakarrik bezala, ez da? Eta gaina asko luzatu da. Nik ez dakit, ikaragarri gogorra egiten zait. Baina feliz ezagutzen dut eta... Oso, nik uste dut gainera, badiru biela ez dugula eser ikasi, ez, aurreko olatutik, ez? Aurreko olatuan aitzakia geneukan, esan ezagun, ez genula ezagutzen, deno hori harrapatu gintun, ez ustekoan nola baitez, baina teorian zerbait ikasi beharko genuen hortatik, ikusteko orain bigarren edo hirugarren olatu honetan, gauza berdinaz gertatzeko guzien okupazioakin eta ematen ari diren hildako kopuruakin, ez? Halare, nik horbai nabardura bat egin nahiko nuke eta nik uste dut arrakala zientzialari eta osasun langile eta jendartearekin bainon agintariekin dela. Bai? Ze egia da, eta nik pentsat impresio hori dakat, evidentzia zientifiko gutxi hartzen direla aintzat neurriak hartzerako orduan, ez? Orduan nik uste dut jendartea gero eta mentalizatuago dagoela, baita ere kultura zientifikoa nola edatzen ari garelako, baina oraindik ere ariketa hori ez dela iritsi agintarietara, ez? Eta agintariek ez dutela aintzat hartzen ez zientzialarien, ez da osasun lehen lerroan dauden profesional horien iritzia, ez? Eta nik uste dut hori hor bai arrakala izugarria dagoela. Hombre, nik ikusten dudana da gizartean baita ere danerik dagoela. Hau da, badago portzentaje altu bat, benetan kontzientia dana, gauzak ondo egiten dituena eta bar, ezta. Baina badago beste portzentaje bat ere, azken finean hau ikusten duela. Igotzen dira kasuak, igotzen dira, gero jaitziko da, hitzi egingo dituzte hemen orain edo debekatu edo neurri murriztaile jarriko dira. Ez da, neurri murriztaile horiek gian egongo gara hilabete terdi eta gero berriro irekiko dira. Hau da, denbora guztian gaudela gora eta bera. Eta jende batzu baita ere ohituratu egin direla horretara, datuetara, ematen diren datuetara, eta nik uste dut hor baita ere komunikabideetatik esango genuke, batzuetan mezuak ematen direnean, batzuk egiten dutena da, kontatu, adibidez, aste honetan, bakarrik hil dira 71 pertsona, ez da? Hau da, pasadan astean baino 20 gutxiago, ederto, ez, hil dira 71 pertsona, ikaragarri, ez da? Orduan, datuak ematen direnean ikuste dut baita ere, batzuetan gizartea edo gizarteko talde batek esaten du, ez da inbeste, ez da? Esango genuke, hau da, ohituratu egiten da datu horietara, ez da? Eta nik uste dut hori benetan kezkagarria dela, oso kezkagarria dela. Bai, eta hildakoetara iritsi gabe, ospatzea ere mugurritik akera izana, hori balitz bezala azken helburua, ezta? Eta horrekin ja konponduta dago. Hor lan handia dago. Eta bai, komunikabideetatik zalantzari gabe, baitu. Oantxe bertan zerbait eredugarria ikusten ari gara, eta horrela izan beharko luke baita, jende artean gertatzen den gauzekin. Zentratu berrian horren beste, zenbakietan, eta gaizki egiten duten poliziak nola erantzuten duna edo, igual eredu onak eman, eta erakutsi benetan gertatzen ari diren alderdi erpin desberdinak, eta horien barruan, ospitaleetako eta zaintzan dauden langileen egoera zeinan, eta gaitza igaro dutenengan, eta haien familiengan, norbe galdu dutenak, nola ari diren gainditzen. Drama asko daude, ez dugu osua pasako negarrez, baina bai eredu izan daitezkela, eta hori baliagarria izango litzatekeela iruditzen zait. Azapen zientifikoa bezain beste, klaro. Horiek ere ondo dute, baina. Bale, bukaera iritsi gea, azkeneko galderakin nator. Berriz ere eskerrik asko parte hartzaileei, bidali dituzuen hainbeste galderengatik, eta era berean barkatu kanpoan gelditu diren horiengatik. Honela dio azkenekoak, zorionak denoi egiten ari zareten divulgazio lanagatik, eta galdera hau da. Itzuliko algara inoiz, adibide batzuk jarrita, San Mames futbol zelaia beterik ikustera, Iruñeko udalaren plaza jendez gainezka San Ferminetan leporaino beteta edo korrika bukaera jendetsua ikustera? Espero dezagun baietz, ez da? Nik uste dut baietz. Nik bai, nik uste dut baietz. Baina... Korrikakoan egongo naiz. Eta ni San Mamesen. Ari San Ferminetara orduan. Ere, ia da.
Nik uste du baiet, gertatzen dena, oraingoz falta zaigula denbora. Hau da, nik uste dut hau ez dela bukatuko hilabete gutxitan, ez dut uste. Datorren urtean ere ikusiko dugu nola evoluzionatzen den edo nola evoluzionatzen duen pandemia, azken finean batzertuak esan bezala hilegatzen ari dira, baina momentu honetan poliki ikusi behar da guzti hori zelan evoluzionatzen duen. Eta oraingoz gelditzen zaigu denbora, bai San Mamesera edo San Ferminetara edo korrikara joateko nik uste dut. Bai, eta batez ere, ez deuna da presaka ibili behar, ikusi genuen zer gertatu zen, udaberriko deseskalada horren ondorioa, hau da, ez? Ez degula lortu, hasieran nahi izan, testatu, jarraitu, isolatu, sistema hori, papelan gainean hain zentzuduna eta eraginkorra ematen zuna, begira non gauden. Orduan, presik ezin dugu izan. Nik esaldi batekin erantzungo nioke oneri, ez? Esango nuke Euskal Herriko zientzia, pazientzia. Hori, pazientzia beharko dugu, ez? Horrela da. Ondo izortze. Horrela da. Bai. Bueno, izatez ikusi izan ditugu Txinan, baita ere irudiak, zelan jendea mugitzen dan, zelan, orduan nik uste dut hori baita ere ailegatuko zaigula guri, ezta? Naiz eta, daukagun politika eta Txinan izan duten politika ondo azaldu duen bezala COVID guztiz, izortzek guztiz desberdina dela, ez da COVID-0 hori edo daukaguna, ez da? Baina bai, ailegatuko gara. Etorkizuneko esperantza horrekin itxiko dugu. Uste dut hitz egin dugun galdera bakoitzarekin ordu terdiko saioa bazegoela. Baina, egin dugula, lortu duzue, solaskide bikainak zerate hirurak eta lortu duzue, gako batzuk ematea parte hartzailei. Parte hartzaile guztiei eskerrik asko parte hartzagatik, esperimentu bat izan dago guretzat, ez da, erredakzioatik ere jardun honetara, ez? Adituekin era honetako jardun bat egitea, mila esker guztiei zuen pazientziagatik eta zue hiruroi, ez dakit, korrikara San Mamesera edo San Ferminetara, baina olako solaskideekin eta olako parte hartzaileak ondoan hartuta edo nora, ez da? Beitu, baita San Mamesera egila, konbentzitu nazu. Mire negatifu gara izan, antiputbol nahi. Ni bai. Eskerrik asko hiruroi benetan, plazer bat izan da. Bai, berdin. Gauza bera, benetan eskerrik asko. Ederki.